baina deigarria bai. Hitz egin dezagun Goiener Kooperatibako Xanti Otsoa deriberekin, egunon? Egunon. Xanti, zenbaterainoko da ohikoa bizitzen ari garen egoera hau, kilowatt orduko hori hain altua egotea? Ez da bat ere ohikoa, bizi izan ditugu olako egoerak iraganean, baina normal izaten zian, 3 egunetako boladak edo gehienez 15 egunekok. Oaintxe bertan jasaten ari garena, ikusten ari da, olako eskalada mantentzen ari dela denboran, eta ez da espero gutxitzea, momentuz. Eta ikusten ari ginen hor, proposatzen den zerga horren jeitsierarekin, enpresek pagatzen duten zerga horren jeitsierarekin, gure fakturan 1% eta 2% jeitsiera egon daitekela. Alegia, 80 euroko faktura batean, hilabeteko 80 euroko faktura estandar batean, 80 zentimoko jeitsiera. Bai, olako neurri bat ja indarrean jarri zan orain dela urte terdi bat, 6 hilabetetan, eta hori nabarmendu gendun gure pixkat merkatuetan, zeren azken finen ekoizleek ez zuten nolabait haien prezioak igo bihar zerga horri aurre egiteko. Orduan, izan da aldarrikapen bat sisteman, gobernuak dauka eskumena nolabait hori kentzeko edo gutxitzeko, eta beraientzako nola ez beda diru sarrera bat. Baina azkenean ordaintzen deguna zuzenen gara beti bezala kontsumitzaileek. Orduan, olako neurrik, ondo ongi etorriak dira, baina 7% hori kontsumitzaileentzat ez du eragin handia izango. Eta baitzeko, Xanti, eta zer egin dezakegu zein izango litzateke irtenbide zuzenena? Alde askotatik ikus dezakegu pixkat arazo hau, baina zergen aldetikan dago puntu bat, aipatu dezutena 5% argindarraren zerga berezia, eta hori ekiditu daiteke 5% horrek puntu potente bat edukiko luke, hori ezin da nolabait ezabatu, baina bai gutxitu daiteke eta jarri 0,1 eta orduan gure fakturetan ja edukiko zu nolabait eragin handia enberapen horrek. Eta beste bat askotan baita ere alderrekatu indana izan da bezarena. Beste herrialdetan adibidez, hasi dira gutxitzen eta ez dute ordaintzen 121, baizik eta 110, eta beste aldarrikapen mota bat izan da bati bat zaugarritasun pairatzen ari diren pertsonek, familiek, baita ere beza oso txikitua eukitzia, eta orduan, horrela merketzeko haien argindar faktura ordaintzen ari diena. Orduan zergatik ez, bezaren aldetikan, tramoka edo pixkat gure errentaren arabera, baita ere sistema ezberdinak eukitzea. Ados, Xanti Otsoa de Eribe, eskerrik asko gurean izateagatik eta argibide hauek eman izanagatik. Mila esker. Mila esker zuei. Berak proposatzen zuena da, Julen entzun dugu, zergak beste leku batzutatik jeistea, baina azkenan